Hau ba, ekipo, gaurko saioan bi ariketa landuko. Rodilua eta pelbisan elebazioa. Batetik, rodilluan 3 ariketa ingo gau, vale? Progresio bat landuko gau, eta pelbisan elebazioan 4, vale? Errexenetik zaienera, joango gare, ados? Helburua, kore, abdominala, lumbarra, vale? Indartzia eta bertako ingurua kontrolatzea, bai? Pelbisan, inklinazioan bitartez, bai? Gogoratu aurreko saioetan, oinarrizko saioetan, pelbisan, inklinazioa eta kokapena landu gela. Orduen kontuen hartu. Ados? Rodillua. Azten gare rodillo erdiki. Eskumuturra, ukondua, sorbalda, alineauta. Vale? Hasierako posiziotik. Mokorran flexioa, erdibidekoa eta gora. 10 errepikapen. Tamaieran, zuzendu bizkarra, bai, gogoratu. Ados, ez flexionau. Extentzioa, bizkarrezurrekoa eta uskurtu bizkarreko giharrak. Esan bezala 10. Rodilluan bigarren ariketa. Osua. Vale, burua, zerbikalak bermatu arte. Zer hartuko kontuan hemen, aurreko saioan landutakoa, zerbikala posizioa. Bizkarra apoiau eta zerbikalak bebai. Hiperextintzio barik, hau ez. Buru atzera ez. Zuzen gora begira, bale? 10 errepikapen. Gogoratu ariketa honetan, erortzen bagare, hortarako, ebatu izterreratik, edo oinak altzau pizkatxo bat, eta erorketa motelaua lortuko, bai? Kontrolpien aukitzeko. Eta rodilluan azkenengo ariketa, belaunan extentzioakin guztiz luze, bukatuko luzaketakin, bale? Hartuko botako arnasa, hartu, esuak atzeraino, eta gora. Gogoratu bizkarrezurran, flexioa, abdominalan injarra, zerbikalan posizioa, eta goruzko berdina. Kostatzen bajaku, oinak altzatu, eta pizkatxo bat, vale? Balantzeo pizkatxo batekin goraino. Rodilloko 3 ariketak, birpasua. 1, 2, 3. Bakoitzetik 10. Oiotzoin pelbisan inklinazioaz, elebazioaz. Vale? Indartuko kasu honetan lumbarrak. Lehenengo ariketa, xamurra. Plantxa posizioraino, mokorra altza. Bigarrena, besuak atzera, eta kasu honetan, besuak atzera botata, bai, kurba lordozi gehiago aukiko, kurba hundi haua, ba, hau pixkat gu kontrarrestra inbiko pelbisan inklinazioakin, aurreko eguneko ariketekin, bai? Pixkatxo bat neutralizatzeko bizkarrezuran posizioa. Eta, gore eta bera berriro. Beste 10 errepikapen. Ostien, besuekin aurrien, mokorra eta belaunan flexioaz. Zertarako pixu gehiago zentratzeko lumbarrian eta indartzeko gehiago. Modu honetan indar gehitxua hoingo.
beste 10 errepikapen. 5 eta 5, edo 10 eta 10. Zuen gustura. Eta amaitzeko, berdina, pelbisan inklinazioa, baina beko gorpuntza agarran, belaunan extentzioaz, vale? Eta lusaketakin. Bat, vale? Amaitzuko, pixkat, lusaketa, estiramentua eskatuaz, bai? Atzeko beko gorpuntza agarran atzekaldian. Vale? Plantxa posizioa, eta belaunan extentzioa. Vale, hau izan da dana, gogoratu, pelbisan inklinazioan bebai, ariketa bakoitzean 10 errepikapen itxia. Indarran progresio bat ingau, gutxitik geixaura, eta azkenengo ariketan bai rodiluan, bai pelbisan elebazioan, lusaketa, eta lusaketa, ados? Hau da, indarra eta malgutasuna batzen gau, bai? Ariketa berdinean. Bueno, jarri zeuen doainak proban eta abezen moduz, bai? Haupa ekipo!